Zomorrotu liburua hitz egingo genuela, baina akaso esan beharko nuke Aintzane Usandizagaren liburua edo Aintzane Usandizagaren proiektua dela, ze ugutzen proiektuan bezalaxe Aintzane, arratsaldeon. Bost axola ze izen jartzen diogun, ez? Azken finean, hori, izango baita ugutzen kasu hortan, baina zurean Aintzaneren azkena, ez? Baina izena bai ongi pentsatuta, ze zomorrotu zer den hori argitu beharko genuke aurrena? Bai, ondo pentsatuta eta ondo sufrituta, izenburuak dira zailak, ez? Eta nire ustez garrantzitsuak. Nola bildu liburu guzti bat, hitz bakarrean edo hiruz palau hitzetan, ezta? Hori da. Eta, zomorrotu jarri nion azkenian, jolastuz batez ere hitzak izan ditzakeen pare bat adierarekin, bat dala, zomorrotzea xomorro edo insektu bihurtzearekin, ez? Eta hori gure baitan bildu edo bestengandik isolatze hortatik ulertuta, eta bestetik, beste zerbaitetan bihurtu, ez, zomorroa jarri, baduelako ere adiera hori, eta, hainbat egoeretan aixago ibiltzeko. Gainera izan zara oso koherentea. Izan da, esan eta izan. Ze zomorrotu, liburua bera ere, zomorrotu duzu. Hasiera batean badirudi ipuin bilduma batez ari garela, baina gero jabetzen garenerako, ipuinak danak elkarren artean katramilatuta, eleberri gixako bat ere osatu duzu. Eukinun ez da bai daue bereziki lagun batekin, ni oso ipuinzalea naiz, eta ipuinerako joera dakat, eta bera aldiz eleberri zaleagoa da. Eta defendatzen zuen eleberri bat zela liburu hau. Nik egidan uste dut ipuin liburua dela. Ipuin edo historio liburu bat? Nik ipuintzat hartzen ditut. Bai, ipuintzat hartzen ditut, historioak ere bai, Baina bai egia da, badaukala, nahiz eta ipuinen historio bakoitzak, ipuinaren mekanismo horiek izan, da bere hortan nahikoa diran, badago azpiagoko mekanismo bat nobelatik baduena, ez? Badago pentsatuta nola dosifikatu informazioa, pixkanakagoaz gauza batzuk ikusten, horrek badu nobelatik. Orduan, tarteko zerbait izan daiteke ere. Bai, zer lainoen atlasean bezalaxe, hemen ere ipuin batean edo historio batean protagonista dena, gero bigarren, hirugarren ipuin batean ere antxe zeharka agertuko zaigu, horrek informazioa gehitzen dio, ez? Eta orduan, ipuin guztiak irakurragita, orduan badaukagu informazio gehiago pertsona hoiengan, ez? Hori da, gehitzen doa eta batzutan kontra egiten dio ere bai, ez? Aurretik irakurri degunari, ze pixka bat liburuaren asmoa eta ia obsesioa zen ikuspegi ezberdinetatik kontatzea bai gertaerak, bai pertsonaiak. Bai, kontraesan horietan ere azpimarratzea, segun eta zeinekin gauden gainera erabateko agertzen gara, edo segun zeinekin gauden mozorroa jartzen dugu eta beste erabatera agertzen gara, ez? Eta orduan joku horretan asmatu behar noiz gauden mozorroarekin eta noiz gauden benetakoarekin, ez? Nik nire zalantza dauzkat, ote den momenturik ez daukagunik mozorrorik, nik nire zalantza dauzkat. Eta pixkat jolas hori dago hemen, ez? Ez da, inbeste noiz garan benetakoagoak, baizik eta hori, ze modu ezberdinetan transformatu gaitezken, ez? Bai, ze mozorrotzea zer den galdetuko anizuke, irati eta mairentzat adibidez, pertsona batekin liluratuta egon direnean, gero ikusten dutenean, hainbesterako etzela, edo histori hori bukatu dela, esaten duzu, zomorrotu dugu, mozorrotu dugu, ez? Esan ez, etzan hainbesterako eta. Zomorrotzea bada, zuk aipatu duzun, bi azepzio horiek baditu, ez? Izkutatu, eta izkutatzen garenean, zergatik izkutatzen gara? Iesean gabiltzalako edo lotxatuta gaudelako? Bietatik izan daiteke, eta bi adieretak ere badute ezkutatzetik, ze batzutan ezkutatzen gara jendartean, ez? Transformatzen gara guandik espero dan hortan adibidez, eta mozorrotu gaitezke, ze enastu gaitezke jendearekin. Kontentizateko mozorrotu egiten gara. Adibidez, edo... Eta estatutan ez defraudatzeko, ez? Edo eroso sentitzeko, edo... Bai.